Osasun kontuekin jarraitu behar dugu. Duela urtebete, Osakidetzak COVID iraunkorrari arreta emateko unitate espezifikoa jarri zuen martxan, eta ordutik 220 paziente hartatu ditu. Pandemiak mundua gogor jo zuenetik 6 urte betetzear direnean, badira oraindik ere sintomekin bizi diren pertsonak. COVID iraunkorra edo long COVID deiturikoa errealitate bat da milaka lagunentzat, neke kronikoa, arnas hartzeko zailtasunak, kontzentrazio arazoak, mina, askotariko sintomak eta maiz ikusezinak. Gaur egoera hori pairatzen duten 2 lagun ditugu gurekin. Bego Etxeberria eta Makarena Sánchez arratsaldeon eta ongitorri bioi. Arratsaldeon. Zer modu zaudete gaur egun? Bueno, nik uste berdintxu jarraitzen degula. Agian pixkita bat okerrago gaina. Ni denborazkoan egon naiz, normaltasun, komillartean hartuta, klaro, batean, baina orain urte honen hasieratika pixka bat bera notatu dut, bai. Zure kasuan, Makarena? Gauza batzuk agian hobeto, adibidez neurologikoki agian hobeto, konzentrazioa eta bar hobeto, baino beste gauz batzuk okerrago, adibidez biriketatik eta bar okerrago, arnazestu asuntotik okerrago. Goraberak eta izaten dituzue? Bego, zuk aipatu duzu agian goraberak izate dituzula, ez dakit Makarena zure kasua ere ala den? Bai, egoera da, egun batean estra bat iten dezunean, ez? Adibidez, bazkaltzera jutentzea edo, holako gauza bat, ez dare beste munduko ezer, hurrengo gunean neke hori ematen du dena batera datorrela. Eta orduan, gotentzea segun segin dezun, egun bat edo bi beste tamainan asko zeokerro nekatuagoa, eta ordaindu iten dezu azkenian. Bai, berdin, eta ez da bazkaltzera jun, zinera jun, edo bueltatxo bat egitera jun. Ez dira izan behar oso gauza garrantzitsuak. Paseo bat egin, eta hurrengo gunen zaude, edo ez da hurrengo gunen, etxera iritsi, sofaren gainean jarri, eta ja, zaude, erre egin da, zaude, porrot egin da. Eta hori noiztik, Bego, zure kasuan? Hasieratik, ni 2020ko azaroaren 11ean kutsatu nintzen, positibo eman nun, eta ja lehengo egunetik, hasieran mundu guztia bezala, estula, sukarra, eta azkenean pneumonia bilateral bat izan nun, eta burnia jetxizitzaidan, eta baina neke hori nik uste eta hasieratik zela. Hasieran normala iruditzen zaizu, gaixo zaude, eta horrek operatuko duzu, baina gauza da, egunak pasatzen diala eta ez dezula errekuperatzen. Hor gelditzen zehala, eta gero eta sintomatologia gehiago daukazula. 6 urte, zure kasuan baita ere? Bai, baita ere. 2020ko urrian baita izan zen, eta nire kasuan sanitarioa izan da, gauza da, guri ez zigutela, ez da segimendua egiten ziguten telefono bidez, eta, normala izango da, oso nekatuta, ez du asko, kalentura etzala juten, ere kasuan deznun negatibizatu, bilabetetan oraindik positibo nintzen, bilabeteta piko, eta azkenen, nola ez nintzen medikura juten, azkenen, sintoma horiek, medikura junitzen arte, neuken ja bihotza hartuta, neukan birekak hartuta, dena, porrot egin da. Orduan hasi zen konturatzen, etzala normala asunto hori, baino garai hartan ez zekiten oso ondo zertazi joan asuntoa, frogak egin zituzten, baino ez zeon espezialistarik ere ez da zertzan hori oso ondo ikusteko. Hor utzi zuten, eta urte bat pasa behar izan zuen berriro kasu pixka batekin arte. Bitartean, hor. Beraz, diagnostikoa edo urte betera, jaso zuen zuk Makarena, edo behintzat esan zizuten, COVID iraunkorra daukazu. Gutxi gora bera, bai. Neri ez. Neri, mediku bat dukan, familiako mediku bat, jubilatuta ja, baina berak segituan esan zidan.
hilabetera edo esan zian, esto no será un COVID persistente o algo así, osea, etzen nahitzen orduan, eta bitu, bai. Eta egia esan asko lagundu zidan, Bera, bueno, inorrek etzekin, bidaltzen zizuten hemendikan onrea, berari esaten zioten, no, neumorologia no la mandes, tal cual, baina bera egia esan oso gainean egondu zen, bueno, jubilatu arte. Eta zuen egunerokoa, nolakoa da gaur egun? Nola aldatu dizue, gaixotasunak zuen egunerokoa, zuen bizitza? Nik adibidez ja ez dut lanik egiten, 2022an inkapazitatea eman zidan insek, orduan, indakat, esango nuke amontxo baten bizitza, baina esan amona da eta hobiagoa dauka, orduan, oso lasai. Zenbat urte dituzu? Orain 51, bai, eta 46ekin, hasi zen hau. Eta, berandu jaikitzen naiz, etxeko lanak egiten ditut, pixkanaka, orain komunak egiten baditut, etzanin behar dut. Eta gero, sukaldera juten naiz, etan zehozer egiten badet, berriz etzanin behar dut. Eta hola, denerako deskantsu bat beharkon banu bezala, ez? Pilak agortze zaizkit, o bateria, mobilan bateria bezala, eta errekuperatu inbar dut, badena hola, oso poliki eta errekuperatzen, beti, bai. Nire kasuan oraindikan lan egiten dut, baina esaten dut komeia askokin. Ez dut urte osoan lan egin oraindik 6 urtetan, egia esan. Egiten dut lan 3 hilabete adibidez, eta jartu beharra, zeren da berak esaten duen bezala, pila joten zaizu pixkanaka agortzen, ez? Astezean ekearekin, minarekin, ez dula askokin. Sintoma bateri bat izango balitz, sintomak beti dazkagu, ez? Baina da sintomak areagotzen juten zaizkizu bezala, ez? Astezea ja, nire kasuan ni sanitarioa naiz, radiologian egiten dela, hartzen dut volante bat, eta hasten naiz, ez dut ulertzen, zer jartzen duen. Plaka bat egiten dut, radiografia bat egiten dut, eta ez dakiz zein da eskubia eta zein da ezkerra. Adibidez, da, klaro, oso garrantzitsua da, ezin dezu gaizki egin radiografi bat eta markatu zein da ezkerra eta zein da eskubia, olako gauzak, ez? Hoi da ja oso gaizki zaudenean, edo oain gertatzen zaidana nola birika gaizki dauzkada, ahots gabe gelditzen, ez? Gure lanean gaude egunero, egun guztia hitz egiten jendearekin, da gehienak jende adinekoa dira, ez balin badaidate entzuten, gaizki gaude, hortaz ere ezin dut lan egin urte guztian. Zuen kondizioa edo pairatzen duzuena onartzea gogorra izan da, edo oraindik onartu gabe jarraitzen duzue? Nik uste faseka doala. Nik hasieran, etzaizu beste remedio gelditzen, eta, esaten zenun, beti esperantza batekin, ala ere, investigazioetan, ikerketak niretzako oso garrantzitsua dira, eta beti esperantza batekin. Gero tortzen dira, beste epoka batzu, jaitsi itentzeanak, ez, eta hor, ibiltzen zea gora, bera, niri adibidez, ezgaitasun eman zidatenean, parte batetik, pozgarria zen, nik zarren egoitza batean lan egiten nuen, eta, hortara ezin nuen bueltatu, baina bestetik esaten 26 urte ditut, orain zeiten dut, ez? Bizitza guztia horrela, nik beti esaten dut, ez? Dena jubilatu nahi dugu, eta denak iritsi nahi dugu, baina... Osasuntxu. Bai, eta ez adinontan. Hau ez da naturala. Orduan, nik ala ere bai izan duen laguntza psikologikoa, Osakidetzak bere garaian jarri zuen martxan psikologoa batzuk jarri zituen, hauek telefonoz egiten zuten lan, eta, ni 9 hilabete egon itzan batekin, eta ematen zizkizun pauta batzuk bezala, eta saiatzen zinen jarraitzen, ez? Eta, egia esan, niri lagundu zidan momentu hortan, adibidez, kafe bat ateratzea beharrezkoa dela. Askotan hoi ere utzi egiten dugu, ez? Eta askotan goatzen izaten niola,
beregatik ateratzen itzala, esaten nugu, urrengo astean galdetuko dit, Prietan eta ingo ber. dit. Eta, bueno, atera ditzen kafe bat hartzea, ez dut ezer egin, eta nola ez, hori ja asko da, aterazea, eta, bueno, nire lagundu dit, bai. Esan dugun bezala duela urtebete jarri zuen martxan Osakidetzak COVID iraunkorrari arreta emateko unitate espezifikoa. Makarena horrek, zertan edo zerbaitetan aldatu du zuen egunerokoa? Ni nire kasuan ez naiz jun, baino badakit jendea jundala, eta adibidez jende asko ez zaukan jarraiera bat espezialista batekin edo mediku hortan dan espezialista batekin, da orduan niretzako gauza ona da, zeren esan didatenez, adibidez bego jungo da uste dut orain, eta beste jende batek esan didatenagatik oso mediku onak omen dira. Bueno, ez da nahikoa, zeren behin ere ez da nahikoa, baina gutxienez badago zeo zer. Ondo lirateke de baita adibidez probintzi guztitan egotea ez, zeren bakarra dago, unitate bakarra dago, baina bada zeo zer. Bai, nik eskatu nuen deribazioa irailan, eta, maiatzean daukat zita neuro... Irailean eskatu zenuen eta maiatzean eman dizute. Bai. Dirudienez, gaur gaina onera gentozela eta hitz egin dugu gu long COVID euskal kolektibokoa gara, eta, hor dagoen jendea, jende asko junda, eta, iaz, gu baina hobeto dakite zer dagoen, ez? Eta, esaten zutena bat etortzen zian gaina, gehien bat administratiboa ematen du dela, ez? Neurologoa, Markel Erburu oso ondo lan egiten dula, bere erizainak ere, baina ez daka ez denborik, azkenean astean behin egoten dira, gaixo asko gea, probintzia askotakoak, orduan beraiek bai, saiatzen dira, baina azkenean informeak ematen du informe jasotzen ari direla, ez? Datuak jasotzen. Gero adibidez, espezialista baten gana bidali behar badute, adibidez, bere probintzietara bidaltzen dute. Osea, ez dute handikan segidan zerbait egiten. Orduan, agian indar pixka beharko luke basurtok oraindik egia da, ensaio bat egin dutela, elektroestimulatzion, elektrika, egin dute, ondo dago, ez dakit zer aterako zen, zabukatu dute, ez dakit ze emaitz izango zituzten, baino guretzako agian eskas gelditzen da. Sentitu zarete urte hauetan gutxi etxita paziente bezala? Badaude kasuak, dena psikologikoa dela, oso gizena zaudela, zaharra zarela. Bai, eta, bai. Errua zurea izango balitz bezala, ez? Emakumea zarela, asko kejatzen zarela. Horire, bai, izan dira, bai. Eta entzunak? Nik suerte izan dut, egia esan, ni hemengo medikuekin pozik nago, neumologoak, neurologoak, kardiologoak ematen haute, baina, kanrutira jo nintzen, Germans Trial Pujol, hemen deribazio bat eskatu genuen batzuk, kolektiboko batzuk, eta, deribatu ziguten, ematen duan aurreratuagoak daudela, ez da aurreratuagoak daudela, baina bai, hango atentzioa edo, ni area junitzanean, eta esaten dut hemen ondo tratatua izan naizela, baina, hangoa izan zen, Baliabide gehiago, behar bada? Ez dakit baliabidea goguak, ez dakit zer den, baina beste, ni egun hartan malkoakin atera nintzen, esan ostras, ez nintzen horrela sentitu, hemen 5 minutu dituzte, 10 minutu dituzte, nian sentitu nintzen, niretzako zeudela, konsultarako, badakitan ez nautela sentatuko, gaur egun ez gaituzte sentatuko esan, ez hemen, orain goz ezerrez, orain ensaio bat egiten ari dira, kide batzuk ditugu bi astetik behin juten diala, eta, ikusiko da. Baina tratua oso ona izan zen, eta denbora, ere bai. Hemen uste dut gertatzen dela, oandikan jende asko medikutan eta pertsona, eta ni sanitarioa naiz eta hortan
dauket espinita hori, ezakit nola esan, oandikan badaudela sanetario asko, oandikan esaten dutela, baina hori existitzen da, baina zu kontagiosa zea, baina, osea, da handikan ez jakintasun handia. Ez jakintasun handia, eta ez detu lertzen, zeren OMSak ja errakonozituta dauka, eta ja dira 6 urte. Formakuntza falta da. Formakuntza falta da, baina ez bakarrik, da ja, oia, gogo falta guztiz. Beno, Bego Etxeberria eta Makarena Sánchez, Long COVID elkarteko kideak, kolektiboko kideak. Eskerrik asko gaur bai pasara tortzegatik, eta espero dugu hemendik urte betera zuekin hitz egiten baldin badugu, gauzak aldatu izana, eta merezi duzuen kasua egitea. Eskerrik asko bioi. Mila eskerra hotxa mategatik. Ale...